gaur egungo hezkuntza kapitalistak ez ditu gure interesak bermatzen, justo kontrakoa, klase dominatzaileak esparru guztietan bere ideologia zabalduta duen momentutik aurrera, hezkuntza ere gizartearen adierazle bat izango da eta bera ere reproduzituko du. Gaur ez gara kalera atera inolako gobernu erakunderik zer eskatzera. Ikasleon boterea erakustera atera gara gaur kalera, hori indartuz. Gaur 500 ikasletik gora bildu gara manifestazioan, baina bueno, argi dago sistema kapitalista gaur ez dugula zintzituko, baina aldare aurrera pauzu bat izan da. Nola ez, gaur izan ere indar armatuen jazarpena izan dugu Jesus Obrero ikastetxean, hainbat kide identifikatu dituzte, jarrera bortitza bat azalduz, eta hori salatzeko egongo diren mobilizazioei, bueno, edo mobilizazioen inguruan nadie egoteko deia egiten dugu. Gora ikasle irautza dion borroka! Gora langileon borroka!